Tokiko ingurumen foroak bultzatuta datozen 3 urtetarako Tokiko Agenda 2030ko ekintza plan berria idatzi dugu. Getxok duela 16 urtetatik udalerrian ezarri duen Tokiko Agenda 21 egitasmoaren jarraipena da hain zuzen ere. Udalerriko ingurumen, ekonomia eta gizarte politikak irizpide iraunkorrarekin integratzean oinarritutako udal plan estrategikoa da. Eta planak 5 ildo estrategiko hauek ditu. Udal kudeaketaren jasangarritasun irizpideak sartzea, ingurumen kalitateari buruzko informazioa hobetzea, eskuragarriagoa eta errezagoa izan dadin eta herritarren parte hartzea sustatzea, hirigintza jasangarrian aurrera egitea, natur balioak, biodibertsitatea eta udalerriko paisaia babestea, eta ingurumen kalitatea eta baliabideen erabilea jasangarria erabiltzea. Laburbilduta beraz, Agenda 2030 hurrengo 15 urtetarako ekintza globalerako deia da. Udal plan estrategiko honek udalerriko ingurumen, ekonomia eta gizarte politikak bateratzen ditu irizpide iraunkorrean oinarrituz, konpromisotik ekintzara igarotzeko. Helburu horiek lortzeko administrazio publikoaren, sektore pribatuaren eta gizarte zibilaren konpromisoa ezinbestekoak dira, beraien parte hartze aktiboa landuz.